Martxoak 29a igandia, Donostian zita, Victoria Eugenia Antzokian, arratsaldeko 7an. Zer izango da, estreinaldi handi bat, euskaldunentzat bereziki. Shakespearen sonetuak euskeraz jarriak, eta Hernaniko Jose Angoikoetxeak musikatuak. Izango ditugu kantariak, dantzariak eta errezitatzaile bat. Ordu tardiko saio bat, kantariak, Peti Olatz Prat, Pierpol Berzaiz, Amaia Azkue eta Estitxu Pinatxo. Kanta guziak berriak. Dantza ederrak, ordu tardiko saio oso atsegina eta batez ere berria. Denentzat balio du, baina bereziki euskaldunentzat. Alba duzu etorri, etzazte damutuko eta.